Proposatzen deguna da, azterketa guzti hori kontutan eukita, ekarpen berriak nola ez aztertuta, aldan konsensurik zabalena aurkitu nahian, baina betorik gabe, konsensu zabalena bai, baina betorik ez, oinarri eta printzipio partekatuak finkatzea. Alderdi politiko bakoitzak bere proposamena garbi dauka. Orain beste garai batean sartzen gara. Eta guk pentsatu hala pentsatzen dugu eta proposature idatzi zala jarri dugu. Gure oinarriak ezaguna dira, 11 oinarri dira. Guk pentsatzen dugu oinarri eta printzipio hoiek garbi jarri ondoren baita ere parte hartzea zabaldu egin behar dugula. Azkenean guztion proiektua izan behar duen horrek gizartearen parte hartze gehienare eukidezan.